Urtarrilarekin batera eta iaz bezala Domingo Bárcenas memoriala dugu Irunen, Hartaleku kiroldegian, eta aurtengo sorpresa edo Espainiako selekzioaren deialdian gurutza Aginagalde sartu dela, Aginagalde anaietan zarrena, helduena, eta ibilbide luze baten ondoren lortu du selekzioaren deialdi batean egotea, eta gainera non, eta Irunen eta Hondarribian hemen kontzentratuta gurutz, beraz, oso pozik ez, zer moduz ari zara esperientzia honetan? Oso pozik, diosun bezala, netzat sorpresa hartu dezaket, hainbeste urtetan hor egonda, eta azkenean 39 urterekin aukera edukitzea polita da, baina sorpresa zentzu hortan ez, agian gutxin pentsatzen duzunean, edo adinagatikan deialdi horietatik ate egotea pentsatzen duzunean, horrelako aukera bat edukitzea, niretzat oso pozgarria da, eta batez ere betidanik kirolari guztio daukagun amets bat betetzea oso polita da. Esaten zenigun kameren atzean oso talde kompaktua dela ez, ezagutzen duzu elkar, aspalditik, elkarrekin jokatu duzu talde ezberdinetan, anaia duzu gainera, atea irekitzen ez, anaia gaztea, eta orduan oso giro polita ez. Erraza da ez, azkenean hainbeste urtetan elkarrekin jokatuta, batzuekin kide bezala, bestek aurkari gisa, eta azkenean denak ezagutzen gara, azkenean mundu hau oso txikia da, eta zentzu hortan denak elkar ezagutzea asko errazten du, baina anaia hor dago, gainera gelakidere jarri didate, eta azkenean horrek ere laguntzen du, eta Jordik ere entrenatzaile izatea, aurretik berekin bidazoan bialditan ere egon izan du naiz, eta hortan jende ezagun asko, denak elkarrekin erlazio daukaguna, eta zentzu hortan asko laguntzen du eta asko errazten du, sarrera bat. Hemendik aurrera, pentsatzen dugu penaz, baina ez zarela selekzioko batean egongo gero datozen lehiaketan eta bar, baina nola ikusten duzu etorkizunera begira zure egun hauetako taldea? Diosun bezala egoera berezi batean etorri naiz, sekulan ez da jakiten gauzak nola joaten diran, hemen egotean eretzaia oso garrantzitsua da, ikusiko dugu gauzak nola datozen askotan ere gauzak asko aldatzen dira, eta sorpresa asko egoten dira zentzu hortan, eta behintzat hemen egotea niretzat aurrera pauso oso handia da, ez. Eta taldean nik oso ondo ikusten dut, aurten lehen urtean olimpiadetatik kanpora geratu dira, zentzu hortan azkenen referentzia hori dugu, baina beste ziklo hortan jokatutako beste lau txapelketetan semifinaletan egon dira denetan, eta 3 domin lortu dituzte, eta zentzu hortan nik uste dut taldearen base gehiena berdintxua da, eta nik uste dut beraiengan konfiantza asko edukitzeko aukera eta motiboa dauzkagula, eta nik uste dut ondo egiteko aukera daukatela. Gauza da eskualoiaren nivela oso goian dagoela, talde asko daude hor dominetan dominengatik jokatzeko aukeran, eta partido txar batek guda hortatik kanpora utzi zaitzaketa, baina nik uste dute aukera bazkatela horregoteko, gauzak ondo egiteko, eta nik uste dute jendea ilusionatu egon behar duela talde honekin. 39 urterekin esan duzu selekzioan sartzeak, esan nahi du, maila honean zaudela, nahiz eta adinean gora joan, ardo ona bezala ez, Errioxan gainera, ari zarela maila polit batean zuk ere ikusten duzu zure burua ongi, zentzu hortan. Bai, nik nire burua ondo ikusten dut, azkenek urtetan ez daukate inungo arazorik, esperientzia azkenean oso garrantzitsua da gure postuan, eta deialdi honetatik aurretikan Jordik deitu zidan, mundialeko listatiko 4 atezainen artean nengo nintzala,
eta berak asko ikusi dituela, partiduak ikusi dituela, eta zentzu hortan nigan konfidantza guztia zeukala esan zidan, eta merezitako gauza bat zela, eta horrek demostratu bai Rodrigo, Gonzalo eta Esterbik egin artean lauiekin egotea, nik uste dute oso garrantzitsua dela niretzat, 39 urtekin oinikan Logroñon Championsa jokatzen ditugu, partido garrantzitsuak, urte asko daramatzagu bigarren postua martzoren atzetikan, pixkanaka, nik uste dute beraiengan aurbiltzen ari garela, zaila da titulo bat irabaztea, baina maila hortan egotea eta oinikan jokatzen egotea nik uste dute asko zaten duela. Aurten gainera, 5 partido bete dituzu okerrez banago, han Logroñon, eta, jada ikurra zara klubean, eta zu ere oso gustora, ez? Urte asko daramatzazu, baina gustora bertan. Duela 12 urte hemen Bidasotikan irten nintzen, proiektu ilusionante batera, baina pixka bat inkognita antzeko bat zen, ez genik egun itxura hona zeukan, baina ez genik egun olaterako zen, eta ikusi da zentzu hortan basmatu dara, ez taldea goruntz jodu beti, krisi garaietan ere gauzak oso ondo egin dituzte, eta oin ikusten dugu taldean nola dagoen, azkeneko urtetan Europan jokatzen, Championsean, eta taldea pixkan goraka, eta garai hauetan ez da bat erraza zentzu hortan. Eta nik urte asko daramatzat, hasieratik nago 12 urte direia, eta jokalari veteranoena naiz asko gati gaineran. Eta zentzu hortan nire burua ikusten dut bai maitatuta, bai ministuta, bai jende guztiatik, eta hori azkenean oso garrantzitsua da, ez? Adin honekin horrela jarraitzeko ilusio asko behar dira, motibo asko behar dira, eta nik dudari gabe aurkitzen ditut. Momentu hortan 2005ean, zergatik erabaki zenuen nora eta Logroñora joatea. 2 urte lehenago sortu zen klub batera, eta hori izan duzu inkognita handia zen klub batera. Azkenean dena, hemen gertatu zen situazio bategatik izan zen, ez? Nik hemen urte askotan jokatzen bukatzen nuen, eta beti beste atesen batek hartzen zuten, ez? Jokatzen bukatzen nuen, eta beste atesen bat etxekoan nintzen, zentzu urtan taldeak ez zuen, entrenatzaileak edo ez zuten, nigan itxu konfidatzen lehenengo atesen bezala, eta nik 26 urterekin aurrera pauso bat eman nahi nuen, ikusen nuen zertarako nintzen gai, zentzu hortan, eta minutu asko neukan talde batera joan nintzen, momentu hortan proiektu hortaz hitz egin ziaten, etxetik nahiko gertu zegoen, eta aukera polita iruditu zitzaidan, eta ikusi dugu minutu gehiago jokatuta, eta nire evoluzioa ona izan dela zentzu hortan, eta oso pozik nago erabaki hori hartu izanaz. Eta, noiz arte ikusten duzu zure burua aurrera jarraitzeko gai, ezakit Logroñon edo beste non baiten, nola ikusten duzu etorkizun hurbila? Ez dakit, urte askoz gehiago ezin izango da luzatu, ez? 39 urtekin, bintzate urte ondo bukatzen duten, ikusiko dugu hurrengo urtean zertatzen den, baina nire behingoz fizikoki oso ondo nago, psikologikoki ere burua topea daukat, gainera motivazio txiki hauek ere datozkit momentu hauetan, eta horrek ere asko laguntzen du. Taldea Logroñon garai hontan Championsen egotea, eta hori dena motivazioa da, eta titulogatik peleatzen egotea ere oso garrantzitsua da. Eta nik uste dute gorputzak mantentzen laguntzen duen bitartean, eta burua fresko badin badago, nik uste dute jarraitzeko aukerak izango ditu dela. Nun, ez dakit, azkenean gauzak egun batetik bestera aldatzen dira, eta hori ekainen ikusiko da, eta ikusiko dugun nun izango den. Hartalekun zabiltza hauetan entrenatzen, etxean, hemen eman zenituen lehenengo urratsak, eta hitz egin pixka bat bai Hartalekuz, bai Bidasoaz, azken urtetan bilbide ona egin du, bueltatu da goi mailara ez, Asobalera, eta nola ikusi duzu, urte guzti hauetan Bidasoaren ibilbidea. Nik uste dut urte batzuk eman ditula bigarren mailan, eta zentzortan nik uste dut ongi aprobetxatu dutela bai ekonomikoki, eta bai sozialki ere aurrera pauso bat emateko, euskaten arazo guztiak ekonomikoki nik uste dut hobetu dituztela, eta sozialki nik uste dut aurrera pauso oso handi eman dela, ez? Azkeneko partidoten, azkeneko urtetan ikusten da Hartalekura zoazenean jende asko dijoala, jende gazte asko, zentzu hortan oso sano dagoela taldea,
deportiboki ere gauzak ondo doaz, lehen urtean igotzea lortu zuten, oso gauza garrantzitsu esan du da, evoluzio hortan bai sozialki eta bai deportiboki elkarrekin joaten nik uste dut oso garrantzitsu dela evoluzio hori jarrai dezan, eta nik uste dut horten oso ondo hasi direla, oso puntu gutxien diferentzian talde asko daude, nahiz eta klasifikazioan hor egon, hirugarren atzetik, nik uste dut oso partidunak egin dituztela, partidu oso garrantzitsuak talde oso honekin, eta nik uste dut aukera asko dazkatela, horten salvazioa lortzeko eta poliki evoluzio hori jarraitzeko. Eta, hartalekun entrenatzea nolakoa da, jokatu zu ere partidaren bat noski, baina beti berezia bueltatzea ez? Bai, oso berezia ez, azkenean honera etortzea eta egoera honekin hemen egotea polita da, etxean egotea, ez dakigu azkenean debutatuko dudan selekzioarekin edo ez, baina debut hori ematen baldin bada, hemen izatea, Irunen, anaiarekin batera, familia guztiara horre dagoela eta lagunak ere, nik uste dut denak handiagotzen duela, denak amets hori biribiltzen duela, eta nik uste dut hemen izatea niretzat oso berezia da. Oso ondo, mila esker burutz, eta animo, sortean. Eskerrik asko zuei.